Pasaia Lezo lizeokoek egin duten dei bati, oihartzuna emanez abiatzera goaz gaurko bai pasako bigarren ordua. Tere, arratsaldeon. Baita zuri ere, bai, gure harreta piztu bai du alde batetik deialdiak, eta bestalde inoiz ez dugu ahazten irratiaren izaera publikoa. Iker Vidal, arratsaldeon. Kaixo, arratsaldeon. Iker, aurten 50 urte betetzen ditu Pasaia Lezo lizeoak, eta bertako zuzendaria zara zu, ezta? Bai, hala da. Bai. Eta besteak beste, ikusi dugu dokumental bat egiten ari zaretela zuen lizeoaren oinarri izan ziren Badiako ikastola txiki eta klandestinoei buruzkoa. Zein da bazuen historia aurrea? Bueno, lehenik eta behin esan nahiko nuke Pasaiako Talezoko udalen proiektu bat dela, eta ahotsak.eus, Euskal Herriko hizkerak eta ahozko ondarea jasotzen duen elkartea ari dela dokumentala osatzen. Dokumentalak historia isilarazi bat kontatzea dauka helburu, izan ere, 1965 edo esango genuke 1966 bitarteko ikastola txikien sorrera eta bilakaera kontatzen du. Pasaiako 4 barrutitan, Pasai Antxon, San Pedron, Donibanen eta Trintxerpen eta Lezon. Eta, Idoia Etxeberria ahotsakeko historialaria aritu da Pasaian eta Lezon testigantza ezberdinak jasotzen, garaiko sortzaileena, gurasoena, noski, eta garaiko andereñoena baita ere, ez? Azken finean, dokumentalak erakutsi nahi du, frankismo garai horretan, ez? Frankismoaren ilunpetan, euskeraren hezkuntza propioaren, ez? Eta herri nortasunaren alde egindako, borroka isila, baino irmoa, ez? Eta dokumentalak, testigantza hoien bitartez, beraiekiko oroimen bat edo euki nahi du. Pasaiako 4 barrutietan ikastola bana zegoen, 60ko hamarkada hartan. Non zeuden zehazki eta nolakoak ziren ikastola txiki haiek? Lehenengo ikastola, guk daukagun informazioaren arabera, Lezon sortu zen, Manuela Larrea, andereñoak, eman zion hasiera, 1960 urtean edo, eta gero ia da, beranduago, Agustina Pontesta izan zela bertan aritutako irakasletako bat, beranduago Pasai Antxon, Kontxita Beitia eta Nekane Eusmendi andereñoekin, beranduago etorri ziren Donibanekoak, Bonantzako ikastola, izen batzuk aipatzen ari naiz, baina iruditzen zait oso garrantzitsua dela izen hauek aipatzea, Bonantzako ikastolan Rosario Folgado andereñoa, Pasai San Pedron Pilartxo Arratibel andereñoak gidatutakoa, Trintxerpen Karmel Elaka eta Gurutze Urreztiren ikastolak egon ziren, eta aipatu behar da, ikastola guzti horiek, ikastola txikiak zirela, kasu gehienetan klaseak ematen zirela andereño hauen etxeetan bertan, eta, testigantzetan dokumentala ikusteko aukera dagonean, nik egia da pasarte batzuk ikusteko aukera eukidetela, eta, ikusteko eta entzuteko, eta bertan kontatzen dituztez, eguneroko bizimodua nola zen, ze abesti eta ze kantake ikasten zituzten, eta gero batez ere, zimarratu, ezkutuan ibili behar zutela, ez? Beraien helburua euskeraz ikastea zelako, ez? Eta nola zeuzkaten barneratuta, hainbat funtzionamendu arau, ikuskaria azalduko balitz, liburu atera behar zituzten, nun zeuden liburu horiek, abisua pasatzeko irakasle batetik bestera ze kodigo erabiltzen zituzten, eta egia esan, gezurra dirudi, ez, euskerak hezkuntza munduan eduki zuen zapalkuntza baita ere, maila askotan, baino
atzera begiratuta eta garaikoen testigantzak entzunda, bueno, oso garai gogorrak izan zirela ulertzen du batek. Ahotsakekin egin duzuen elkarlan horretan, zer nolako testigantzak bildu dituzu? Historia kontatu dituzu, baina ze hitz egin duzue garai hartan bertako ikasle izan zirenekin, norekin hitz egitea lortu duzue? Bai, batez ere azken finean, bueno, aipatu dizuedan bezala, ikastolak barruti ezberdinetan sortu ziren, eta hor, denetarik dago, lehenengo ikasleen testigantzak daude, gurasoen testigantzak daude, andereño gehienak, zoritxarrez eta, dagoneko ja ez daude gure artean, baina, bizirik daudenen testigantza horiek ere jasota daude, eta gero batez ere, dokumentalak azkeneko puntuan jasotzen du baita ere, ikastola txiki guzti hoien baturatik, gaur egungo Pasaia Lezo lizeoa, aurten 50 urte betetzen dituen Pasaia eta Lezoko lizeoak, sorrera eukizuela, 1976 urtean. Eta, azkenean, klandestinidadetik edo frankismotik gaur egun arte egin duen bilakaera. Hitzak badituzue eta askoren iruditegian egongo dira, garai hartako ikastolaietako gelak eta jolastokiak eta buruan, baina zuek orain argazkiak behar dituzue dokumental hori jazteko. Bai, aipatu bilakaera, urte guztiobetako bilakaera jasotzea daukala helburu, eta gaur egun sakeleko ateatzen dugu eta ateatzen ditugu argazkiak nahi ditugun moduan eta nahi ditugun aina, Eta, ia da, badauzkagula ikastolan argazki batzuk jasota, baina, deia hori da, beharko genituzkela, Antxoko, Donibaneko, San Pedroko, Trintxerpeko eta azken finean Pasaia Lezo lizeoko lehenengo urte horietako argazkiak, eta badakigu garai hartako gurasoek, ikasleek eta segurazki etxean eukiko dituztela horietako argazki asko, gaur egune altxorrak direnak eta beharko genuke material hori dokumentala osatzeko, Eta, deialdi bat egin dugu, maiatzaren 27 bitarte, jendeak dauzkan argazki horiek Pasaiako udal liburutegietara eramateko, eta momentuan bertan eskaneatzea da asmoa, eta esan bezala, eskaneatuta gero berriro ere, etxeko albunetara itzultzea argazki horiek. Orduan, deia hori da. Orduan, gure entzulei esango diegu, material hori baldin badaukate, maiatzaren 27 bitarte epea dagoela, udal liburutegira joateko, argazki fisikoa eraman, bertan eskaneatu, eta lasai argazkia bueltan etxera eramango dutela. Hori da. Bai, ez dira bidean galduko, digitalizatu egingo ditugu eta ekarri bezala eramateko aukera aukiko dute. Noizko espero duzu, dokumentala egitea? Begira, orain ari dira edizio lanetan eta asmoa da urria hasierarako preste egotea. Aipatu nahiko nuke baita ere dokumental horrek soinu banda bat izango duela, Jurgi Ekiza abeslaria gaur egungo 6. mailako ikasleekin sorkuntza lan batean aritu da, abesti bate sortu dute, eta egun hauetan aritu dira estudioan grabazioak egiten, eta nik atzo eukinuen abesti hori entzuteko aukera, izenburua dauka zor diegu, izan ere, hasierako guraso eta familiak hementsu haiei asko zor diegu, iritsi garen tokira iristeko, eta dokumentala ikustean abesti hori entzuteko aukera egongo da, baina aurreratzen dut oso polita eta unkigarria dela egin dutena. Bazain geratzen gara, urrirako espero duzuen dokumental horren zain, baita abestia entzuteko zain, eta elkarrizketa honek balio dezala, behar dituzuen argazki bilketa horretan, barrakasta izateko. Iker Bidal, Pasaia Lezo lizeoko zuzendari, eskerrik asko guretzat artea hartzeagatik, eta argazki pila bat eskuratzen dituzuen.
Ea ala den. Eskerrik asko, agur. Bai, arratsaldeon, agur.